Naiz irratian, bigarren kafea. Houston, txekiatzen Jule, nahikoa volumen aldakoak askotan. Bai. A ber, kantatu pixkata ondago ezela. Egunon guztioi, bereziki sukaldari, general, palafrezain, damor nagusi, kantinera eta parrandazalei. Gaur San Sebastian eguna da, jaieguna Donostian, Azpeitian edo Tatafaian, besteak beste. Baina baita, Peruko Cuscon, Txileko Junbelirian edo Puerto Ricoko San Juanen, Viejo San Juanen. Festaz festa bidaiatzeko aukera proposa. Festaz festa hariko direnak La Oreja de Van Gogekoak izango dira ziurrenik, beraien abesti ezagunenetako batek gaurko eguna aipatzen baitu. Tu lado, quiero mirarte y sentir, quiero perderme esperando, yo quiero quererte o morir. Y en el momento que vi tu mirada buscando mi cara, la madrugada del 20 de enero saliendo del tren, me pregunté qué sería sin ti el resto de mi vida. Ze gauzatxo bate, gure sarrer honekin jarraitu horretik. Ikusi duzu herri lorinon agertzen den batetik Leire Martínez, Pablo Benegasekin, gitarrarekin San Sebastianeko martxa kantatzen, eta beste La Orejako beste laukideak, Amaia eta beste hirurek nolabait ensaiolo sofa batean kutre xamar kantatzen ikusi zu. Gogorra da. Jendea gaiztua da, Jendea gaiztua da, bai. Eta alderaketak ez dira inoiz onak. Reflejo del sol de mediodía. Aizuen zuleok, badakizue, garai batean ohitura zela zuen izena, gure izena, bakoitzaren izena, jaio zinen eguneko santutegikoaren araberakoa izatea. Horregatik ezagutzen ditugun Sebastian ugari gaurko egunez jaio ziren. Adibidez, azken urteetako Sebastian famatuena, Sebastian Lizaso. Jose Lizaso bertsolariaren semea, honek Landeta uzan zuen tabernan jaso zuen bertso giroa Sebastianek, han hasi zen bertsordan eta segituan hartu zuen izena. 1982ko txapelketa nagusian finalista izan zen 24 urte bakarrik zituela. Eta hurrengoan 86koan txapelduna. 89 eta 97koetan txapeldun orde izan zen eta bera izan da urte luzez plaza gehien egin duen bertsolaria. Eta 2017ko abenduaren 17an berak jantzi zion txapela bertsolari txapelketa nagusia irabazi zuen lehen emakumeari. Maialen Lujanbio Zugastiri. Txapelda guzti kantadi, bere zati bat eskaintzen diot, hurbildudan jendezari, beste zati bat bihotz-bihotzez eskaintzen diot aitari. Txaloak parte hartu dezuten, bersolari guziari. Eta bertxotan ari garela, gaurko egunez duela 91 urte lehen bertso gudua ospatu zuten Donostian, egungo txapelketa nagusiaren aurrekarian. Garai hartan bat-bateko bertsolaritzaren ohiko adiraztokia sagardotegiak, tabernak eta ostatuak izaten ziren, baina mozkorretik eta hori gainetik entzeko hainbat bertsolarik pentsatu zuten zerbait egin behartzela bertsoa taberna zulotik ateratzeko. Hortaz, errealitatean moldatu nahian Jose Aristimuño Aitzol, Manuel Lekuona, Juan Jose Makazaga, Basarri eta beste zenbaitek piztutako mugimenduaren lehen fruitua Euskal Herriko bertsolari txapelketaren lehen edizio izan zen. Esan dugun bezala, gaurko egunez ospatua Donostian. Puntako 20 bertsolari lehiatu ziren Donostiako Kursal Zarreko Poxpolin aretoa leporaino beteta zegoela, eta holtzan bertsolaritzaren bi eredu. Taberna giroan sortutakoen bertsomolde zirikatzaile alde batetik, eta garaiko balioekin bat egiten zuen kantaera zuzentzaleago bat bestetik. Zeruko aita barka itzatzupe katarien pausuak, Kantabriako deskalabruak dira delastimosuak, arbola eder bat dala medio jartzera nua bertsuak, 1000 urtean mantendu gaitu lau provintzia osuak,
Mila urtean mantendu gaitu lau provintzia osua. Gutxien izan behar du 1000 urte pasatua. Arbola handi bat bada Gernika nahitona batek sartua. Haren azpian egin omen zan fueruen juramentua. Kontatu omen zioten txirritari nola Itzol eta konpainia eritu ziren herriz herri bertsolariak probatzen, broma gutxirekin, batzuk bai eta besteak ez, baina noski, ez omen ziren ausartu bera halako trantzetik pasaraztera. Pentsa, txirrita gaixoa, 75 urte betetzear, 140 kilo soinean, hankak izorratuta, hortzi gabe. Hantxe ziren saiburu txirritaren lehen gusua, txapel, alkain, lexo eta teieri txiki. Behin baino gehiagotan kantukide izanak, Hantxe Etxeberria eta Soro Zabal Donostiarrak, Peio Zabal eta Errenteriarra, baitaren anaia Joan ere, Bizkaialdetik ere etorri dira, pare bat, Utarre eta Abarrategi, besamotza, Lapurditik Matxin eta Ben Nafarroatik Panbale, eta handa, Basarri deitzen dioten 21 urteko gazte zarauztarra ere, korbata dotorearekin. Eta ez dakigu korbatak lagundu zuen ala ez, baina 35 txapelketan bertsolaritzaren profesionalizazioak irabazi zuen Basarrirekin batera, eta erronkako bertsolaritzak, txirritak, 5. postu soil bat onartu behar izan zuen. Urtebetera aldiz, txirritak Euskal Herriko txapela jantzi zuen. Bazala esaten zuten, gula saigen den artian, baina belaxe sartu hemengo, taberna eta elkartian. Oraintxe gaude 2000 eta 20. urtian. Katalarria zabaldu zaigu Kantabriako partian. Gu itzalian eta kalian Andaluziko beruan. Baina Sebastian gehiago aipatu behar ditugu. Gaurko egunez, 1809 jaio zen Sebastian Iradier Salaberri musikagile arabarra. Pianoa eta organoa jotzen ikasi zuen umea zela eta 16 urte zituela Gasteizko San Miguel Goiaingeruaren elizako organista bezala lortu zuen. Ondoren, Aguraingo parrokiako organista plaza lortu zuen eta ara joan zen. Sebastianek bere betebehar musikal erlijiosoz gain, Hego Euskal Herriko goi mailako burgesiako areto pribatuetan modan zeuden abesti herrikoiaekiko zaletasun handia sentitzen zuen, eta bereziki gustatzen zitzaizkion boleroak. 1823an Aguraingo lanpostu horretatik baimena eman zioten 4 hilabetez Madrilen konposizioko ikasketak egin zitzan. 4 hilabete haiek hainbat urte bihurtu ziren. Madrilen oparoa izan zen Iradierren musika sorkuntza eta ospea lortu zuen. Opera konpainia bat sortu eta Parisen Estatu Batuetan, Mexikon eta Kuban aritu zen. Guachinanga como una flor se vino detrás de mí que sí señor si a tu ventana llega una paloma. Eta beste Sebastian bat aipatuko izuen dit. Sebastian Mendibil, Donebikendiko familia sozialista batean jaioa, 1931an Labe garaietan hasi zen lanean. 1936ko uztaileko estatu kolpea gertatu zenean, milizia errepublikarretan sartu zen, eta Gipuzkoako frontera joan zen borrokatzera. Iparraldeko frontea erori zenean Frantziari itsasontziz iristen saiatu zen, baina geldiarazi, atxilotu eta espetxeratu egin zuten. Baina Bilboko eskola pioen kartzelatik ihes egin zuen eta Frantziara joan zen, han Gurseko kontzentrazio esparruan preso hartu zuten. 1949an itzuli zen etxera eta Teodora Urkiagarekin ezkondu zen. 2014an zendu zen eta Errepublikako bandera jarri zioten hilkutxan berak eskatu bezala. Errepublika zer den ez dakienari, Errepublika zer den ez dakienari, Ornapiko txekia, orok nausin nahi, dugun errepika, Viva Errepublika, dugun errepika, Viva Errepublika. Liberte, egalite eta fraternite.
Bueno, baina badago mundu bat, Sebastian Zarago, beraz, kontatu beharko diogu entzuleari, zer dugun gaurko ajearentzako menuan. Atzo astirik etzigun eman eta gaur egin beharko dugu puri-purian sekzioa. Horren aurretik, gazteak on egitasmoa ezagutuko dugu, etorkizuneko elikadura, bertakoa, ekologikoa eta osasuntxoa izan dadin gazteekin egiten den lehiaketaz ariko gara. Eta straight edgin edo horrelako zerbait ezagutuko dugu, punkien artean alternatiboenak edo alternatiba gutxiena dutenak. Eta animo, resakarekin zaudeten guztioi. Altxa burua! Entzuleo, kurtarriak 20 ditu gaur, eta asteartea da, ongitorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete! Zuekin entzuleok Julen Goikotxe Arbegozo, egunon! Baita zuei ere! Eta zuekin Goiuri ez Zarandia, egunon! Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1110 garrena du bai. Bat, 0. Oso zenbaki polita. Urtarriak 20, goizak 10 eta 18, eta gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat, egiteko asmotan ongietorri guztioi, bai, naiz irratian zarete. Bigarren kafean, eta batzuk 3. hartu dugu jada. Nasbiliriko arratsaldetan eguzkiaren azken printzetan. Goizeko 10:20 entzuleok eta kantu zaharrak berreskuratu ditugu. Gaurkorako nik oso gustoko dute Mikel Garikoitz eta Denaliren country diskoaren Nashville iriko kantu hau. Eta pira, hemendik otu zait gaurko abiatzea. Malkoz guztirik begian. Eta gure txatean dagoeneko hasi zaizkigu hemen, egunon, bertsolarik, nik 2 urtez jai eukitzenon, gaurko egunez, pentsatzen dut, gorka, edo San Sebastian egunez. Bai, San Sebastianetan jai gaurko egunarekin izaten da. Bez, hori da 20, atzo, parranda egin, eta gaur, lanera joan berez izateko hori da. Oiuri, etzia zorpi hori jarri, Ez. Ari zara pixka bat, Ez nintzen ulertzen ari, eta orain ulertu dut, zer esan nahi duzu. Hementxe diote, nire maite duta da, etxea pixkanaka badoala, jargia badaukat, sofa erosita, oea iristear dago, ole! Ze azkar egin dituzun gauza, gorka, niri pila kostatzen zait aukeratzea? Claro, egun erdia zure txeko giltzen bila pasatzen duzulako, Goiuri. Garri alduzu txipotle. Zuza! Ba, ez aztu zaitek ez du balio, San Barrin duzu azetxera baino, gorain txezin. Goiuri berandu hasi da dantzan, Juleneko betu egin du. Gutxi falta dainauteritarako, zegogok Dianarako eta ondoren gosaltzera. Bai, hori izaten da. Dianan salto gebili eta gero gosaltzera joan. Maite duten tarteari egingo diogu lekua eta Julen Goikoetxea kontatuko digu bere maite duta gure gonbidatuak eseritzen diren bitartean. Lasai utzi gauzak, zaitezte erotu. Oraindiken guk badaukagulako hemen zer kontatua. Julen, zure maite duta? Goizetik bana, dakarkit. Maite dutezarekin hasiko naiz, ez dakit,
gurean bada ohitura ez, mendian edo paseoan zabiltzanean, norbaitekin gurutzatzen baldin bazara, kortesiazko agur bat, ez, epa egunon edo horrelako zerbait esatea, niri esan gustatzen zait, norbaitekin gurutzatutakoan, horixe, kortesiazko agur hori egitea, baina aldi berean ulertzen dut, eta zilegi iruditzen zait, ez agurtzeko autua egiten dutenen autu hori. Ulertzen ez dudana da, norbaitekin gurutzatzera zoazenean, konturatzen zara 50 metroan zuri begira datorrela, eta gero zuk agurtzeko burua altxatzen duzunen, edo berari begira jartzen zarenean, begira da beste aldera kentzen duten jende hori. Eta gero eta gehiago dago, konturatzen zara zuri begira datorrela, zuetzoaz berari begira, baina une batean konturatzen zara zuri begira datorrela. Markatu Julen, baina ari nintzen hemen kableak eta pixatxukuntzen, eta momentuan joan zait, mendiaz ari zara, bizikleta pasioan zabiltzanean, gurean bada ohitura bat, ez, elkar agurtzeko arena, edo dena delako, eta berriz diote, zilegi iruditzen zait, ez agurtzea, hori ja, berdin zait, baina 50 metro zuri begira pasa, eta gero agurtzeko une iristen denean beste aldera begiratzen duen jende hori, ez dut ulertzen, eta besterik gabe hori da maite duteza, eta maite duta berriz, aritu zarete, gaurko eguna, San Sebastian eguna, gora eta bera, ekarri nahi duko gora, iaz gaurko egunez, Aritz Alkuila lankideak egin zigune erreportaia, gau guztia Donostiako kaletan ibili zen, testigantza jasotzen, eta gero bater lorik egin egona etorri, erreportaia montatu zigun, eta une polita izan zen, gero berarentzako gogorra ere gogoratzen du saio amaieran gizara joaia bertan lo hartzen zegoela, baina polita izan zen, eta gora Aritz Alkuila. Markos guztirik begian damu bazin dut jazan. Goiuri zeizarani, eta zure maite dut azin da? Begira, nire nintzen ikusten Donostiako irudi batzuk, hortxe agertu zaizkit, taberna batera joan gara kafe hartzera, eta telebistan irudiak eskintzen ari ziren, eta plazako irudiak ikusi ditut, eta pentsatu dut, ez nauzu horra harrapatuko. Hau da, FOMOaren kontrakoa sentitu dut, ez? Hainbeste jende ikusi dudanean, hortxe eserita ez, zuarkatu zutik, pentsatu dut, nik ez dut horrego nahi. Eta gainera, ez dut ulertzen, zerari den gertatzen, ez zait erakargarria egiten, eta gero pentsatu dut, begira, mundu globalizatu honetan, ze politia den baita, horrelako gauza lokalak edukitzea, eta nik ez dut zertan ulertu. Donostiar batek zer sentitzen duen gaur, edo Azpeitiar batek zer sentitzen duen gaur, edo Tafaiako batek zer sentitzen duen gaur, ez? Beraien egun handia izan da. Eta ziurrenik, beraiek ez dute ulertuko nik agian Tolosako inauterietan sentitzen dudana, edo San Juanetan sentitzen dudana, eta pentsatu dut hori ere politia dela, ze soilik esperientzia hori eduki dutenek ulertezakete ondo zuk zer sentitzen duzun, eta esperientzia elkarbanatu hori polita iruditu zait, eta horixe da kartona. Ez dugu denok dena ulertu behar, zertan dena ulertu behar. Ez, eta ala ere nik uste dut, eta nik jai ororen defentsa eta aldarrikapena egiten dut, jaiak behin ulertzen hasita eta behin murgiltzen hasita, uste dut denak egiten direla begitxu, eta denak direla orokorrean gozatzeko modukoak, naiz eta guk, igual oskoz gertuago bizi ditugun, baina auteriak, ez da, nik Donostiari izan gabe, Donostian lan egindakoa naiz, duela urte asko garai batean Tele Donosti bezalako kate batean, eta kontakizuna zuzenan egiten, eta barrutik eta naiz eta kazetari lanetan, eta gero pixkat parranda giroan eta ulertu nuen oso ondo zergatik Donostiarrek, edo Azpeitiarrek, bizi duten hain pasio zorrolako festa bat, naiz eta niri kanpotik eta sueltasunean, danborrak jotzearen kontua, igual, xulaga bexamar egiten zaidan, baina egunotan jende asko ikusten dut, Donostiarri kritika egiten bezala, eta ez da egite, uste dut norbera gure festa egitugula, eta seguru norbait inauteritan etortzen balin badere sentituko duela batzutan, hemen zereginik ez duela, edo pixkat kanpo dagoela, eta... Hori izaten nuen, eta ez da zer gertatzen. Hau da, ni joan naiteke Iruñera baita ere San Ferminetan, eta ez gozatu, eta ez da zer gertatzen, eta ez da San Ferminen errua, edo ez du esan nahi beste festak, baino txarragoa direnik San Ferminak, zaian joan naiteke, eta nik ez gozatu, ez da zer pasatzen, ez festa guztiak ez dira denontzat ez da ere. Hori da, gero badaude beste kontu batzuk, San Ferminetan eta festa orotan, jendearen jarrerak ez direnean errespetuzkoak, eta bestelako violentzia joerak, eta horrelakoak daudenean, festak ez daukala iniz zentzurik ez, baina orokorrean nik uste dut festa denek badutela, denok gozatzeko moduko espazio bat, baina batzutan festak ere
ulertu, kokatu eta egin behar direla, eta nik baditut gogoan hola oharkabean San Sebastianetan egindako parranda eta festa gozatzeak, eta Oarkabean. oharkabekoak pasa zaizkit, bai. Benetan, baina, satelite bizi behar du pertsonak Donostiara faltzera joateko atzo bezalako egun batean. Jakin gabe San Sebastian bezpera dela. Benetan diotxut, Julen. Ez da ipasinistu edo. Hori bai, gero erritmo azkar hartu nuen, Matthew Van Der Poel dirudien. Pentsatzen du. Nik iraganera joko dute, gustatzen zait mugikorrak gogoratzen dizunean duela urte bete zertan ari zinen, batzutan behintzat, beste batzutan akaso, oroitzapen hoiek ez dira inonak izango, baina nik duela urte bete, urtarriaren 20an, hemen ikusten ari naiz selfie bat, nire eguzkiarentzako txapela eta bizarra ondo luzatuta, Arkadio izeneko gizon batekin, Panamako eta Kolombia arteko mugan nengoen, hau, uste dut inoiz kontatu dudala, Antxe darien estu gunearen edo tapoi delako horren azken kanpaldietan migrantek bideo egiten dute Amerika Latinatik iparralderako bideo horretan, eta bertan dokumentala grabatzen enbilela, antxe negoen bezperan darien zeharkatu berri ziren migrante haiek ja nolabait Panamako gobernuaren babesarekin edo ja azken kanpalekura iritsi, eta handik Kostarrikaruntz bidea egin bitartean. Barkurik etzen iristen eta bapatean agertu zirenan bi gizon, biolin, ukelele, horrelakoak ontzi batean sartzen. Han piragua deitzen diete, baina enborruztuak dira, finean enbor luze xamarrak, barrutik ustu eta gure, ez dakit, motora edo fuera bordetan eramaten ditugun Kawasaki motor hoietako bat, enborrari lotuta eramaten dute, eta anerrekan gora eta bera dabiltza komunitate indigenetan zehar. Gizon hau alkandora txuri bat, ola txukun, eta nari zen instrumentu musikalak sartzen, eta niri eman zidan alako kuriosidadea, eta pixkat zain egon hartan kamararekin eta horbildu nintzaion, eta diskulpe, eta hor hasi ginen izketan, ez? Eta horren behar galdetu zidanean nin gotarra nintzen, eta nik esan nien Euskal Herrikoa nintzala. Eta berak, nik lagun asko ditut bertan. Nere buruan lehenengo galdera edo nirengo kezka izan zen, akaso orain esango dit lagunak Bartzelonan dituela, ze hau asko gertatzen zaigu euskaldunoi esaten dugunean, Euskal Herritarrak garela, nazten gaituztela Kataluniarekin edo nazten gaituztela beste leku batzukin. Ez, honek ondo zekien. Eta orduan hasi zen kontatzen, berak Euskal Herrian ze lagun zituen, eta erakutsi zidan Anela Bakarekin, eta zein zen bestea? Beste bertsolari gazte bat Anela Bakaren garaikoan, Nerea Ibarzabaltzen hori da. Eta antxe bien selfia eta gizon hau hemen agertu zait, eta gero biaduko edo mezutxo bat, galdetzeko ea zen dagoen eta kontatzeko berari. Nerea Ibarzabalekin egon nintzela dola hilabete pare bat, eta antxe kontatu niola Nereari historia hau, bera etzen gogoratzen argazki hura atera zutenik, baina egin zuten Iñaki Muruarekin batera, alako bidei bat estatu batutara, ahozkotasunaren eta improvisazio oralaren inguruko olako, kedadizo batera, ez dakit kongresu edo zertzen hau, eta bertan, Arkadio izeneko gizon honek, argazki bat atera zuen aurekin, eta Iñaki Muruarekin, beste batzutan ere topatutakoa zen, eta bazituen Euskal Herrian lagunak, eta ondo ari zen. Eta gaur gogoratu dit mugikorrak hau, eta egia esan, eman dit alako poxa, eta hause kontatu nahi nizuen, eta hause da nire maite dut. Hementxe gure txatean, azken mezurik baute dugun, Goiuri inauteritan ostegun gizen jende hauten da, ez? Bai, jende asko hauten da. Bai. Baina galdera honi pixkate nabardurak egin barko bagenizkio. Ez igandean bezain beste. Hori, ostegun gizona nahiko Tolosarrentzako egun bat izaten da, ondo hartzen dugu kanpoko jende ostegun gizenean, gorka, lasai, baina bai izaten da egun bat, nahiko giro goxoan eta nahiko herriko giroan nolabait inauteriari ongitorria ematen zaiona. Baina nahiko ikua izaten da, ez dakit Tolosar bat lantaldean bali maduzu, Tolosar horrek gonbidatzea lantalde guztia Tolosara bazkaltzera, eta olako kontuak hemen urtetan ikusitugu miluzeko lagunak ere, ez dakit, Tolosarra miluzen lehen kik ezen, orain antxon. Eta logikoa da baita ere lantaldeko Tolosarrak urrengo guna jai hartzea. Hori ere bai, baina niri gertatu zait, Donostian lan egina, eitemen lanean ari nintzelan Biramonen, lantaldeak ez oso ondo ulertzea, ez ostiralean. Guk saioa, momentu hartan igandean egiten genuen, eta nik astelen hartu nuen jai. Igandean saioa bukatu, eta ez zuten oso ondo ulertu. Eta hemen, aldarreka pentso bat, jendearen festa ospakizun eskubide hori errespetatza zuen, naiz eta zuen herrietatik ez ulertu beste hon herriotako ospakizunak. Hemen ere badago, ez, pixkate
hiri buruzentrismoa. Seguro jendeak errexak ulertzen duela, San Sebastianetan jai hartzen duena, ez dakit, bere herri txikiko festetan jai hartu nahi duena baino. Pixkanaka. Lokatzen sartzen ari naiz, gustora gainera, gustora. Entzuleo, goizeko 10:22 minutu Julenengo mendioari jarraituta, lokatzetan gehiegi murgildu horretik gure urrengo gonbidatuak orkesten hasiko gara. Hementxe zarete, bai, naiz irratian, bigarren kafean, eta gu, bagoaz, aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Errepira ilusioetan aurrera goaz nahi gabe. Etorkizuneko elikadura bertakoa, ekologikoa eta osasuntsua izatea sustatzen duen egitasmo bat da Gazteak On. Bidasoalde Zabaleko DBH eta kolegio adinetan dauden gaztei zuzenduta dago eta bertan parte hartzen dutenei bideo bat egiteko eskatzen zaie elikaduraren inguruan. Neurri batean kontzientziazio helburu duen lehiaketa bati buruz ari gara eta izen ematea azken egunetan denez, gehiago ezagutzeko helburuz gonbidatuko ditugu antolakuntzan dabiltzan Maili Lekuon Artola eta Oiana Galardi Ogailar bigarren kafera. Egunon bikote eta ongi etorri. Egunon. Zer modu zarete? Ongi. Bai. Bueno, bikote, laster hasiko gara Gazteak On egitasmoari buruzko galderekin, baina gure gonbidatu guztiei entrevisten hasieran bi galdera egiten dizkiegu eta hoiek goiurik egingo dizkizue. Nik biak botako ditut eta zuek erabaki zeinek erantzungo duen zein. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat. Eta esango balizo, bakoitzari, ez? Zure bizitzari buruzko pelikula egingo dut. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezaket soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori, lehenengo galdera zuetako norbaitek erantzun barko duena. Eta bigarrena, nola irudikatzen duzue, edo nola gustatuko litzaizuke behintzat izatea zuen funerala, zuen hileta. Galdera hau, batzuk esaten digute, hori gauza serioegia da, beste batzuk txantxetan hartzen dute, nik bota ditut biak, pelikularena eta funeralarena, eta orain zuek erabaki nork erantzungo duen, zein? Niri berdin zait, bota aukera duzuk. Ni igual funerala. Ados, ni neu hasiko naiz. Igual, ez dakit, nere bizitzako zein pasarte pelikula batean. Ez dakit, igual haurtzarora joko nuke. Nere auzoko haurtzaroa. Nere, ez dakit, udak kalean jolasten, ama balkoitik atera eta benga bazkaltzera edo mendaria prest duzu edo ez dakit ni niretzako haurtzaroa oso garai zoriontsu bezala gogoratzen dut eta orokorrean aurrak begiratzea ikustea haiengandik ikastea asko gustatzen zait, iruditzen zaidalako direla orokorrean aurrak ez dakit emozioen makinak gauza asko egiten dituztela, erakusten dituztela, eta batzuetan etzaiela nahikoa atentziorik jartzen, orduan ni haurtzaroarekin geldituko nintzateke. Vale, ni nire funerala ari naiz pentsatzen orain zure haurtzaroan, haurtzaroan funeraletara joaten nintzenean beti izaten zela elizan eta usai dentxo hori jende asko eta niretzat hori ez, mesedez. Ni oso naturazalea naiz eta nire funerala imaginatzen badu da baso batean eta jendea ospatzen, bizia ospatzen basoan eta naturaren erdian. Hau, inguruekin berbalizatu duzu? Inguruekin, ez dut berbalizatu erenekan. Nik behin gurasoak jarri nituen normai inguruan afaltzen, esan nahi gauzat kontatu behar dizuet. Psiatola tenso jarri zen, esan, lehengo batean, funeral batean, hausnarketa ontara iritsi nintzen. Ez dut, gertatuko balitz, zuek baino lehenago hiltzea, naturalena kontrakoa izateke, baino gertaliteke, ez du nahi inolaz ere, eliza batean funerala egitea. Biagatu ziren, nola pixikatzea tenso xamar, zen, ez da dramarik hemen. Ulertzen duzu eta, bai, ados. Gauza hauek, gero, inorek ez dugu nahi, baina gertatu zen direnean, jendeak ez dauka, heldu lekuri jendeak ez daki, zer nahiko te zuen eta...
hasi inguruari kontatzen. Oraintxe bertan pentsatu dut, ez? Orain arte ez dut honetan pentsatu, baina bai egia da hasiko naiz komentatzen. Bai, hola, laupagos pertsonei behintzat daizue, nire funerala antolatzea gokitzen bazaizue, gida liburu hause. Zerbitzu hori ere eskaintzen du bigarren kafeak, hau denak grabatutak geratzen dira, beraz, hori egia da. gure gonbidatuetako norbaitek zerbait gertatzen bazio, ezkenuke nahi, baina bere ingurukoek, hemen baduten agian orain WhatsApp asutan hasiko zaizue, jendeak bere proposamenak eta pentsatutakoak, baina inoiz ere elkarbanatutakoak, adierazten. Aizu, badago wedding planner kontzeptua ez kontzetarako, izan gaitezkegu funeral planners. Funeral planners? Gauzat esango izut, niri funeralen baten kudeak eta egitea egitu zait, funeralen bat gidatzea, nolabait, bai, eta paizez aurkezle dolanak egitea ere bai, benetan mundu bat dago funeral edo agurtzeko bestelako modu horietan, alternatiba horietan, eta oso askotan gutxi landutakoak, eta instituzioetatik ere askotan hau udaletxeetan lan egiten duten, zinegotzi direnekin, batzutan nola, aipatu izan didaten horbaitek, espazioen beharra. Ze guk funeral bat osatzeko, buruan guri imaginarioan elizak genituen, elizak badira aterpe, eta elizak badira nolabait ospakizunerako espazio bat, ospakizun edo euskal ozertarako espazio bat, nik ere ez ditut berezekin maite, baina zerbait zibila egin nahi den momentuan, zerbait alternatiba egin nahi den momentuan, espazio, aterpe, leku goxo xamar, normalean ez duzu lagun bat agurtu nahi, igual Euskal Herriko kulturetxe askoren giroan, espazioiek falta egiten direla, eta akaso garatzen joan behar dugula paradigma aldaketa hori gerta da din ere. Men Jurgik izaren noiz benka kantua entzuten ari garen bitartean, igual gaiari ere aurrera pausa mamar diogu eta murgiluko gara Julen. Gazteako egitasmoa ezagutzen. Hori da, bestela hemen lortuko dugu, funeralen inguruko, ez da egite, simposio batean bihurtzi erratxaio, eta hori erezken nuke nahi, baina, hausnarketa hor gera bedi. Mai eta Oiana, esan dugu, izen emateak martxan direla, urtarrilaren 31an itxiko da okerrezpadan dago gazteako egitasmoan izen emateko epea, izen emateko, gero esplikatuko dugu, izen emateren ostean egin behar diren pausoak. Ez dakit, baduzu informazio hori, zer moduz doazen izen emateak edo nola dago gauza? Bueno, nahiko beti garai honetan ibiltzen gara urdurituak, ez? Jendeak ez daukagulako izen ematen nahiko, kolokan egongo den lehiaketa edo ez, eta azken momentuan joaten dira heltzen, ezta? Eta hortaz hitz egiten gentozen, justo onerako bidean, ez? Betiko egoera, kolonka egoera horretan gauden, ea nor animatuko zaigun, zeinekin izan ditugun elkarrizketak, zer nolako feedbackak izan ditugun, orduan, behintzat, hemendik animatu nahi ditugu. Ikastetxe horietako irakasle edo gaztetaldeak pausoa ematera, iazko esperientzia ikusi eta zerbait atsegina eta polita delako, eta baduerako bere oihartzuna eta baduerako bere inpaktua. Zentzu horretan, ikastetxeetako irakasleak eta ikastetxeekin egiten duzuen lanketa hau izen emateetan eta beraien laguntza edo konplizeak izaten dira ikastetxeak? Bueno, askotan ikastetxeak, beraiek gidatzen dituzte aurrak, ez? Eta beraiek egoten dire, informazioa eskatzen eta laguntzen, ez? Orduan bai konplizeak dire, baina gu ere bai laguntza asko eman behar diegu. Esan duzue, iazko esperientzia aipatu duzue, iazkoaren ostean aurten bigarrena, iazkoaren ze balorazio? Egin zenuten nola joan zen iazkoa, lehenik eta behin? Iazkoa lehenea zenez, orduan, iruditzen zitzaiguna aukera batzela eta hasiera batean, izu zibili ginen izen ematen kontu egerekin, ezta? Lehenengo aldiz egiten genuen lehiaketa hura, ez zegoen horrelako ibilbide bat, jendeak ez zuen ezagutzen, eta bereziki, Maik esan duen bezala, ikastetxeak edo irakasleak gure konplize izaten dira, izan behar lukete edo izatea nahi dugu, baina aldi berean, kontziente gara ikastetxeengan pisu asko jartzen dela. Ez? Kurrikuluma bera garatzeko, gehi 11 zehar lerro garatzeko ere, ez? Orduan, beti ikastetxeek izaten dute 11 proposamen, 11 konpromiso, eta abar luze bat. Orduan, hori ere ez da erraxa irakasleentzako,
batzuetan bihurtzen da, ez dakit, X edo Y irakaslearen motivazioaren baitakoa, orduan guk oso argi genuen, ez genuela pisu estra bat eman nahi, ikastetxeei edo arduradunei, ez? Gure egitasmoaren funtsa nahi genuena zan izatea egiten ari ziren zerbait, hor borborrean zegoen ideiaren bat hartzea eta hori bideo moduan plazaratzea, ez espresuki proiektu bat abiatzea edo gauza berri bati ekitea, baizik eta dagoeneko egiten ari ziren zerbait adieraztea, kanporatzea eta ikustea zein inpaktu duen horrek kanporaka. Bai, eta gero ikusten genuen ere bai, ideia interesgarria zela, ze askotan eskola desberdinetan irakasle bakoitza dago prestatzen bere programa, zer egiten duen bere klasearekin, eta bilatu behar ditu ideiak, informazioa eta bar, ez? Ta, ikusten genuen lehiaketa hau ere bai, modu bat bezala partekatzeko ikastetxe ezberdinen artean zertan ari ziren ikastetxe bakoitzan eta igual ideia berriak ekartzeko eta bar, ez? Orduan, ez genuen lan gehiago sortu nahi beraientzat, baizik eta aukera bat, ez? Partekatzeko eta ospatzeko zertan ari ziren eskoletan. Zentzu horretan aipatu dugu DBH eta kolegio garaiko adintxuko gazteentzako dela, ikusentzuteko formatu hori bideogintzarena amu ona da gazteak erakartzeko? Beno, ez dakite amua den gazteak erakartzeko, iruditzen zaigu formato bat dela oso gaur egungoa, non gazteak nahiko eroso sentitzen diren. Ohituak daude eta asumituta daukate, bai bideogintzan, alegia kamera baten erabileran, muntaietan, batzuek ere bai kamararen beste aldean edo kamararen aurrean agertzen, guk ez dugu nahita nahi ez, parte hartzaile guztiak ez ditugu behartzen kamararen aurrean ateratzera. Ez da hori helburua. Baina, bai, nola irudikatu beraien ideia hori, beraien proiektu hori, eta horrekin, horrelako 2 minutuko bideotxo bat egitea, ez dakite, produktu gixara. Kontuan izanik, edukia dela garrantzitsuena eta interesatzen zaiguna. Iaz jaso zenituzten lanetan badago, ez dakit, nola baitere nagusitzen den patroi bat bideoetan, edo badago, ez dakit, bideoen eguneko desente bat antzekoak dira, edo gai baten inguruan dira, edo mota honetakoak dira, badago nola baitere gazteen artean somatu duzu errepikatzen den patroiren bat? A ber, egia esan ikastetxe bakoitzaren esku nola planteatzen duen horrek badaukala eragin bat. Guk ez baitugu gidalerrorik ematen bideoaren formaren inguruan. Orduan, ikastetxe batean adibidez erabili zuten erronka gisa. Orduan irakasleek proiektu bezala hartu zuten, erronka bat bideratu zieten ikaslei, eta orduan erronka hori erantzunez, formatu antzeko bat zeukaten, hainbat bideok. Beste ikastetxe batean, egin zutituzten aurrelanketa batzuek, eta orduan aurrelanketa horien ondorio bezala proposatzen zituzten ideia batzuek. Orduan azkenean da, momentu jakin batean, ikastetxe batean, edo irakasle arduradunak, gaia lurreratzeko, agian erabiltzen duen arrazoia ikus daitekena atzean. Ez bereziki artistikoki edo ikasle ezberdinek zer eta nola erantzun eta abar, ez? Orduan iruditzen zaigu, iazko edizioa izan daitekela baliagarria baita ere irakasleentzako adierazteko begira. Modu honetako aukerak jarri dira mahai gainean. Zuk gai hau lurreratu nahi baldin moduzu zure ikasleekin badituzu, aukera edo adibide batzuek proposatzeko, eta noski, azkenean ikasleen sormena hor dago eta balioan jartzen dugu, baina ez dadila hori zerbait beharrezko bezala edo ez dadila izan guk jartzen dugun baldintza bat. Bai, zegu gero azkenean irizpidetan dago originaltasuna, hizkuntzak, mugan gaudenez, euskara, gaztelera eta frantsesa agertzea, nahi duten erara, baina 3 hizkuntzak agertu behar dire. Gero formatoa, horizontalean egotea, eta esakizen, baina ez ditugu benetako muga handiak jartzen, ez? Eta hori da benetan, beraiek ikusteko zertan ari nahi duten.
eta usteko, zegero adibidez, igual beraien akonpainatzaileak, bai, elikadura lantzen ari da. Baina agian da, plastika ematen duen irakasleak nahi dula bideogintza landu eta ordun beste ideia batzuk eman. Ordun guk ez ditugu mugak jarri nahi. Azken finean da, beraien sormena erabiltzea eta hori aurrera. Hasieran aipatu dugu, etorkizuneko elikadura bertakoa, ekologikoa eta osasuntsua izatea sustatzen duen egitasmo bat dela. Ez dakit, proiektu bat, egitasmo bat horrelako zerbait martxan jartzen denean, alde batetik helburu batzuk daude, lortu nahi diren helburu batzuk daude, eta bestetik askotan egoten edo batzutan mintzat egoten da egitasmoa martxan jartze horren atzean, nola baitere gabeziaren batzuk edo utxuneren batzuk somatu direla. Kasu honetan elikaduraren inguruan somatu dira utxun edo gabezia horiek hau martxan jartzeko? A ber, Oianak labore txingudin lan egiten du, eta nik maila permakulturan, eta elikadura biok lantzen dugu. Eta urte batzu daramagu elikadura burujabetzaren inguruan lana egiten elkarrekin. Eta bai, egia da, duela 3 urte ikusi genula gabezi bat, handiena zela sentsibilizazioa eta formakuntzarena, ez? Eta hor izan genuen, gure brainstorming bat egon denela hitza egiten, eta komentatu genuen azkenean, ez genuela berriro berdina ekarri, guk ekartzea, hau da horrela, hau ez dakiz, beti ekartzen dugula informazioa goitik bera bezala, eta zuk juten zera, un poco estilo patronizador, ez? Zaudela esaten nola egin behar diren gauzak. Eta hor, biei gustatzen zaigu, askonik 3 aurra ditut, Oianak asko lana egin du gazteekin, eta esan genuen eta igual, gazteekin egiten badugu proiektu bat, beraien ideiak jasotzen baditugu, beraiei ematen badiegu ahotsa. Informazioa betik etortzeko eta ez gure partetik, eta ahots hori zabaltzen badugu, igual da beste erabat sentsibilizatzeko, baino atseginagoa, ludikoagoa, eta ez? Hien berean, konturatzen ari ginen sentsibilizazio behar horretan, badagoela joera bat esateko gazteak sentsibilizatu behar ditugu, ez? Gaztei beraiek hor duten etorkizun hori, etorkizun negatibo bezala aurre ikusten da, orduan gaztei begira eta aurrei begira egin behar da guztia, eta sentsibilizazioaren gaian zer esanik ez. Orduan, egin batean, ados egon gintezken, baina ez erabat. Ikusten ari garelako, gazteengan pisu handia jartzen ari garela, beraiek dira etorkizuna, orduan, tori zuen bizkar gainean arazoa, etorkizunarekin, ingurumenarekin, elikadurarekin, zerikusia daukaten gai hauek oso modu negatiboan ikusten ari garelako, eta azer datorkien nahiko helduen arteko diskurso oso zabalduta dago, eta hori gazteen sorbalda eta bizkarren gainean jartzen ari gara. Eta ikusten ari ginen, horrek kontrako efekto bat izan dezakela. Alegia, ez utzi guri arazo honekin, eta horren aurrean edota emozionalki ezin eutsi daitekeen karga bat jartzen ari diegula, edota bestela, aizu, neri honekin pakean utzi eta kontrako jarrerak bihurtu. Orduan esaten genuen beno. Gazteak, aurrak ari dira lanean, badituzte ideiak. Ez da bakarrik etorkizunera begira zer, eta egun, zertan ari dira, kezkak badituzte, nola lantzen ari dire kezka horiek, nola plazeratzen ari dituzten kezka horiek. Orduan, guretzako garrantzitsua zen beraiei ahotsa ematea, irakasleekin batera, elkarrekin, eta aldi berean egiten dituzten lanak publiko heldua sentsibilizatzeko baliagarriak izatea. Alegia, gu lanean ari gara. Nahikoa da esatea zuek zarete etorkizuna, zer egin behar duzu etorkizunean, biharko ez dakitzer eta bakitzer. Ez gu jada ari gara. Orduan, hori azaleratzea. Horregatik ere, lehiaketanen formatuan, 2 sari aurreikusiak dauzkagu edo 2 sari ematen dira. Bata epaimailarena, non irizpide tekniko ezberdinak baloratzen dira, maik esandakoa ez, bai originaltasuna, bai grabazioaren aldetik, eta horregatikan epaimaiaren baitan bilatzen ditugu ingurumen arloan dabiltzan pertsonak, elikaduraren gaian
dabiltzan pertsonak, hezitzaile edo irakasle direnak, ardura publikoak dauzkaten teknikari edo eta hautetsiak, ez? Hori da bilatzen duguna epaimai horretan, baina aldi berean publikoaren saria edo herritarren saria ere hor dago. Zergatik, iruditzen zaigulako oso garrantzitsua dela gazte horiek egiten duten lana beraien inguruan, beraien komunitatean zabaltzea. Familia eta lagunak lehentasunezko harreman sare hori osatzen dutelako, eta horiengan ikusteko begira zer egin dugu, begira zer egiten ari garen, eta bizilaguna, ondokoak, azkenean eskualdean baldin badaude bideo desente, espaldin bada zure senide batena agian bizilagunarena delako, ez? Eta orduan hor ere bai, bideo horien mezuak biderkatu egiten dira. Eta horiek dira, helduentzako eta modu bat ere bai sensibilizazio publiko helduarengan egiteko. Eta maiz garrantzitsua ez, orain aipatzen ari zinentenaren bide horretatik, hasieratik gaztei beraiei ahotsa ematea, beraiek sentitzen duten edo bizi duten hori helaraztea, eta gero aurrera begira eman behar diren urratsetan, beraiek entzunak izan baldin badira, etorkizunan izango diren prozesu dena delakoetan ere, beraien implikazio ere handiago izango da hasieratik parte sentituko direlako. Hori da, eta gero ere bai, eske gaztea zarenean oraindikan ez zaude moldean sartua, ez? Ta dituzu ideia gehiago edo ilusio gehiago, eta erraixago aterako dire, pues ez dakit, edo zein proiektu, ez? Gogo hori dakazu. Helduek jadakagu, pues gure aurreiritziak esaten dugu hau ezin duzu egin, ze hau oso zaila da. Edo honetarako ez duzu jendea aurkituko. Edo beti gaude, pues hau ez. Baina gazteek hori dakate oso polita dena, pues indarra hori, ilusio hori eta hori partekatzea, pues helduentzat ere bai edo herritarrentzat oso polita da ikustea. Ari gara bideoi buruz hitz egiten, uste dut Inigo lagintxo bat iazko lanetako bat streaming bidez jarraitzen gaituztenek ikusteko moduan bagaudela, beraz jarriko dugu, pixka bat guk entzun egingo dugu, baina streaming bidez ikusten gaituzuenok, ikusiko duzu zertaz ari garenaren lagine argi bat izateko iazko lanetako bat. Vale, pues zeri emateko. Eta zer nahi duzuke jateko? Sopa eta hola. Maio, Janor, ari gara lagin bate entzuten, lasterre amaitu egin behar du, baina pixkanaka sartu nahi dugu, hori lehen aipatu dugu izen emate irekita dagoela, esan dugu, urtarrilaren 31 arte izen emateko aukera, eta ondoren etorriko da bideoa edo bideo hori entregatzeko epe bat, ezta? Bai, orain izen eman eta gero, aste santuak arte gutxo gara bera dakate bideoa entregatzeko. Orduan badaude oraindikan beste 2-3 hilabete, uste dut, bideo bat egiteko. Askotan ja proiektua landuta daukate, orduan ez du hainbeste denbora hartzen. Eta aste santua eta gero, aste pare bat hartzen ditugu, pues bideoak begiratzeko, ziurtatzeko irizpide guztiak betetzen dituztela. Eta maiatza hasieran hasten da bozka fasea. Orduan esan dugu herritarren sari bat dagola, herritarren sarirako bideo guztiak aurkeztuko dire, eta 3 aste egongo dire pues, bozkatzeko eta bueno, sari bat emateko. Eta bitartean ere bai, epaimaia elkartuko da, epaimaien saria erabakitzeko. Eta dena bukatuko da bioterran ekaina hasieran, Bioterrako Maialenek gurekin jarri zen harremanetan joan den urtean esaten, oie, egin behar duzute gazteakon ikusi dut ezak zer, nahi duzute egin zerbait gure azokan, ze azken finean tal, eta esan genuen ideia polita, ez? Azken finean bioterra ere bai, dijoa balore ekologikoen inguruan eta bar,
Eta aurten berriro errepikatuko dugu, eta sari banaketan egingo dugu, bideoak ikusiko ditugu elkarrekin, gazteekin, eta ospatuko dugu aurtengo edizioa. Esango dugu, gazteak on.eus webunean informazio guztia hor dagoela, bideoa nola egin behar diren, eta epeak, eta gainontzeko irizpide guztiei buruzko informazio hor dagoela, horrela gure artean, inork entzuten ez gaituela, iaz jasotako bideoen artean, asko harritu zintuzten, esan eduk azten sormenak harridura eragin zizuen? Esperoetzen dituzten gauza jasotzen dituzten? Beno, egia esan, batzuekin parra egin genuen, ez? Entzun dugun bideoetako bat, gazteek irudikatzen dute jatetxe batean daudela, ez? Orduan, azkenean, kasu horretan, taldekide guztiak jarri ziren kamararen aurrean, taldekide guztiak jarri ziren antzesten, orduan, momentu parregarriak egon ziren, hor baita ere, nola saiatu ziren hiru hizkuntzekin jolasten, horrelako gauzatxoak, baita ere, sorpresa askoak dira, eta atseginak dira. Ni horretzen nahi hau sekreto, Baina, bideoak jaso genitunean, oraindikan ez genitunean zabaldu, nik montatu nituen, eta orduan denak ikusi nituen, eta batzutan, hainbeste farra egin nun, nire aurrei esan niela, hau, eta primizia, ez duzute ezer ikusi, baina ikusi hau, ja. Eta honintzen nire etxean familiarekin ikusten, besti erakutsi baino lehen. Esan da geratu da, gazteak on ekimenean parte hartzeko izen amateko epea, urtarrilaren 31 amaituko da, besteren artean, Labore Txingudi, Endai Jakob eta Maia Permakulturaren ekimenez antolatutako lehiaketa, Maili Lekuon Artola eta Oiana Galardio Gaiar, mila esker, bigarren kafera hurbiltzagatik eta gazteak honen ingurukoak azaltzagatik. Mila esker zuei. Hori da, mila esker, hautsa emateagatik eta proiektu honen berri emateko aukera zabaldu diguzuelako. Ondo izan. Aio. Eskerrik asko. Kontatuko dizkizut gauean. Indigoren aterpe hori, atera berri, musikari lapurtararen kantu berria, eta uste dut aitzaki ere laiztaren mango digula bigarren kafetik elkarrizketa akustiko bat egiteko, bide batez gure txatean, Oianarentzat eskuminak bidali dituzte hemen. Indiokerrak esan du, eskuminak aspaldiko, orain kontatuko diogu norden. Goizeko 11ak oraintxe puntuan eta segituan entzuleok azken ordukoaren bila egingo dugu salto Bilboko estudioetara, egon hor, adi eta segituan gatozkizue azken ordukoarekin. Gizonezkoa zara seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan 611-411-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egun on daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu,
une horretan bertan eskaintzen ari garena, bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Izara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. Gabon. Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu. Ruper Ordorika, hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri ateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz Irratia. Entzuleo goizeko 11 eta 3 minutu, bagoaz azken ordukoaren bila Bilboko estudiotara antxe, Itxaso Leon Karea galankide, Itxaso egunon? Barkatu Itxaso, ez da... Orain bai, barkatu Itxaso, aurrera. Kaixo egunon, orain bai, azken ordukoaren baitan aipatu dezakegu Tubacex eta ITP Aero enpresek eranskin komertzial berri bat sinatu dutela beren epe luzerako akordioarekin. Motor aeronautikoen 4 programatan duten lankidetza zabaltzeko eta zehazteko haien dibertsifikazio aeronautikoa indartzeko helburuz. Taldeak Salem filial Ipar-Amerikarraren bidez parte hartuko du programetan. Tubacexek ohar baten bidez jakinarazi duenez, akordioa turbo propulsatzaileen industriaren eta Tubacex Salem Tubacex taldearen konpainiaren artean formalizatu da. Enpresak azaldu duenez, vertikalki integratutako konpainia den aldetik, Tubacexek material aurreratuen baliokate osoa kontrolatzen du, hasi metalurgiako laborategietako aleazioen diseinutik, altzairutegitik eta odiaren fabrikaziotik, eta merkatuko ingurune zorrotzenetako batzuetan jarduten duten doitasun handiko odiak entregatzeraino. Josu Imaz, Tubacexeko CEO-aren hitzetan, hitzarmen komertzial berri honek, ITP Aerorekin duten lankidetza maila altuago batera eramaten du. Eta bestalde jakin dugu autopsiak baieztatu duenez, abenduaren 29an Las Losinas auzoan izandako sutean hildako gizon batenak direla Ortuellako txabola batean kiskalitako gorpuzkiak. Elkorre egunkariak jakinarazi duenez, 50 urte inguruko gizon bata, eta haren gorpuak ez zuen bestelako lesio traumatikorik edo ebakirik. Halere, ertzaintza oraindik ikertzen ari da sua zerk eragin zuen hilketa baztertzeko. Ez ezagunaren gorpuzkiak kontatu genizuen pasaden astean, sugarren bazka izan zen txabolaren barruan aurkitu ziren, txabola hori Biurgune ugariko errepide batetik gertu zegoelarik. Aipatutako komunikabidearen arabera, gizonak Kadegala auzokoa zen jatorriz, baina haren senide batzuk ezkerraldean bizi dira eta hauek denbora asko zeramaten berari buruz ezer jakin gabe. Drogekin eta justiziarekin arazoak zituela kontatu dute. Ertzaintzak gertatutakoaren berri izan zuenean ingurua ikuskatu eta gorpua jaso zuten eta Bilboko auzitegiko medikuntzako Euskal Erakundera eraman zuten autopsia egiteko. Eta amaitzeko informazio praktikoari dagokionez esango dugu bidelanak ezarri dituztela Gipuzkoa 6-3 errepideko 12. kilometroan Azpeitian eta Txandakako zirkulazioa ezarri dutela beraz bertan. Murrizketak dituzte 3 metro baino gehiagoko ibilgailuek. Besterik ez ordu honetan behintzat, 12etan jarraituko dugu aktualitatea kontatzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu, bigarren kafearen, bigarren kolpe honetan.
Eta lehen ere kontatu dizuegu, Eneko Iturbe gurekin izango genuela, zer eta straight edge inguruan, edo straight edge kontzeptu mugimenduaren inguruan hitz egiteko, eta gurekin dugu Eneko, egunon Eneko? Egunon, bai. Aspaldiko esango dugu, egun batzukola gure mikroetan aritu gabe. Aspaldiko... Ostiralean egon zinen, ez? Ez, ostiralean ez. Ez? Ostegunean edo asteazkenean ezagit. Ez dakit, bai, egun bat. Ez da asteazkena. Iazte bete, aspaldiko. Iazte bete hori da. Aspaldiko. Bai. Bueno. Straight edge, lenguan ere ipatu zen igun, hortxe izan dugu gaia, lantzeko, Googleen osarreran egoi belategirekin ere ipatu dugu, pixkate punkaren azpi mugimendu, azpi kultura edo, baina berezi xamarra dela. Bai, hori da. Bueno, straight edgea, zuek esan bezala, hardcore punkaren, zehazki hardcore punkan mugimendu azpikultura bada, eta kasu honetan bizimodua eta mugimendu, bizimodu bezala ulertzen da mugimendu hau. Eta zein da honen berezitasuna? Lehen aipatu dezute zuek, baina da, alkoholik ez edatea, drogarik ez hartzea, tabakorik ez kontsumitzea, eta bestelako, imaginatu ezakezue, ez konsumitzea. Baita kasu batzutan veganismora eta vegetarianismora jotzea, eta baita sexu harremanak murriztea. Da nahiko, ez dakit nola esan, punkaren autosuntxipena eta edonismo horren barrun, justo beste aldea, beste punta. Behintzat guk buruan daukagun punk punk estereotipoa edo. Hori da, gaur eritzak bolin bauzkazu, ez? Punkikiko edo punk kulturarekiko, irudikatzen duzuna, ez da, zu kontatzen ari zarena. Bai, hori da. Itxuraz itxuraz zuk ikusten duzu, eta, ile harrapatuta, jazkera mota, eta, bada punki bat, baina gero, ondoren, bere jarrera eta bere izaera, guztiz aurkakoa da. Eta izena dator, straight edge, Minor Threat izeneko taldearen abestitik. Justu entzun dugu, Minor Threat, baina oraintxe, Minor Threaten Salad Days ari garen zuten, bai. Bai, da, abesti motz bat, 46 segundukoa, eta baina ez berriro jarriko dugu, Hori punkien zaugarria da, Bai. Abesti punkiak. Eta hoxe abestia? 46 segunduko abesti batek hainbesteko eragina eduki du izena jarri diola... Jendeak larroa jotzeari utzi diola? Mugimendu bati. Ez dakit ez? 46 segunduko abesti batekin. Mateu. Bai. Ez, baduk bere jatorria, mugimenduak. Eta bereziki baita mugimendu honek badu ikur bat, eta hori da isa bat. Eta bere jatorriarekin zer ikusi daka bai ikur honek, eta mugimendua sortzeak. Isa hau normalean bi eskuetan markatzen dute, hemen eskuaren gainazalean edo tatuatuta edo batzuk baita bizkarrean, hanketan, eta isa hau da ikurra, identitate ikurra, straight edge, straight edge mugimenduan, eta honek jatorria du 1980an, Teen Idols izeneko punk taldeak estatu batuetako kostaldean bira bat egin zuen, eta San Franciscoko Mabuhay Gardens klubera iritsi zirenean taldeko kide guztiak 21 urtetik bera zituzten. Eta estatu batuetan edateko adina 21 urtetik gorakoa da. Beraz, klubeko arduradunek erabaki zuten, hauei isa beltz bat margotzea eskuetan. Eta beraz, bertako tabernariek bazekiten, isa hori zutenak, taldekideak, ezin zutela edan, adingabeak zirelako. Eta beraz, talde hau, Washington DC-koa da berez, eta ara itzuli zirenean, bertako klubetan sistema hau jartzea erabaki zuten, proposatu zuten bertako klub eta tabernei, eta beraz, bertan gustatu zitzaien, bertako
klubei, eta beraz erabaki zuten, isa hori eskuetan zutenak, edo isa hori marraztuta zutenak, ezin zutela edan. Eta, karo, azkenean, zuk nerabe talde bat osatzen duzunean, eta denak ikur berarekin, horrek identitate bat sortzen du, eta komunitate izaera bat sortzen du, eta hortikan, sortu zen, straight edge mugimendua. Ni flipatu iret, Nik bai. Aizu, ondo dago. Lehen esan dudan bezala, nik aurre iritzi batzuk banituen, eta hau ez da irudikatzen dudan, hau da. Alkoholik edaten ez duen, erretzen ez duen, beste edonolako drogarik hartzen ez duen. Punki bat, nire buruan, etzen sartzen, ze beti nik punkiak irudikatzen ditut zigarroa goan. Ez du zertan, noski punki asko dongo dira, ez dutenak erretzen, baina nik beti irudikatu dut punki bat, hauan zigarroa dola. Nik goen kalen punkiek erre egiten zuten. Hori da, zure referentzia, noski. Aizu, egia da, bestela punkiak galtzen ari direla. Eta aurrekoan pasatzen ari nintzen, eta ikusi nuen gizon bat, orlaia, oso tente, dena, eta krestarekin, beltzez jantzita, estilo punkian, eta esan nion lagunari, aspaldian punki bat ikusi gabe, eta barre egin zuen, eta gero geratu zen bera pentsatuz. Ara, egia da, nik ere, ez dut askotan ikusten. Tolosan bat dugu punki bat txirula jotzen egoten dena, duela 40 urte. Baina, pertsona horrez gain. Ados, bueno, vale. Bai, ez dira maiz ikusten gaur egun, baina... Punki hori aldatzen ari da, gainera. Bai. Beste estilo batzutara jotzen. Bai, nahiko eklektikoa dela esan dezakegu. Bai, eta hain punkia. Bai, herri guztietan badaukagu jende xelebra, eta guk Tolosan badaukagu txispita, eta txispita da punki bat txirula jotzen duena. Jotzen zuen Donostiako tren geltokitik. Egiako pasabidean. Hori da, Egiako pasabidean, eta bakalera gaur egun doan horretan, urte pare bat itxita egin dituen tunel horretan. Hor urte asko pasatzen jotzen. Gero ja uritsi zutenean Tolosan hasi zen jotzen, da ja ez da itzuli Donostiara. Eta orain da gure punki ofiziala. Gure punki ofiziala da, bai. Zuen herritan erizango dituz, Eta horrelako punki edo ez punkiak, baina jende xelebra esan nahi dute. Hau da nahiko tipo xelebrea, eta beti hor txirula jotzen egoten dalako kale iskinen batean, da jendeari batzutan ondo da, bezetan pixkan ezain ondo izketan, bai. Men fugatzi entzuten ari gara, beste mugimenduaren adioidat. Nik fugatziri ja hartzen diot pixkat, dakit punk pop den hitza, baina nolabait mugimendu hau ere gertatu zen, ez? Mundu anglosa joiean. Rock pop punk, bai, pixkat Blink eta olako taldeen kolore pixkat poperituagoak, ez? Patineteroen musika, Ez du txarrera esaten, Skateeko bideojokoetan eta beti Zoom 41 eta Papa Roach eta horrelako... Zoom 41 bat, zeba denbora entzun gabe. Zoom 41, bai. Ari zeizu esaten patinete baten gainean sekula jarri ezten pertsona bat, baina... Tony Hawk! Zer beste lehen nintzen hemen egongo ziurrenik. Julen, eta ez aitezela honen jarri, Ez, lasai. Gure patinetean ibiltzeko garaiak atzean geratu ziren. Ez da kuidadorik. Zu pentsatu, patinetean, skatean lehiatzen duen jendeak, o lehiatzen den jendeak, 21-22 urterekin ja zahartuta egoten omen direla, guretzat ez da. 14 urterekin ezur bat egun batetik bestera jartzen da. 23rekin komeriak, ia 40rekin ja, nite kuento. Nite kuento. Hori fugatziari gara entzuten, beste kolore bat, nola baita. Bai, egia da, fugatzi dala, investigatzen pixkataritu nahiz da Minor Threateko abeslariak kasualidad da fugatziko sortzaietako bat. Ara? Eta orduan, beak nolabait evoluzio bat izan zuen, hor, iruditzen zait, ze Minor Threat bai dai agian punkiagoa edo ez dakit nola esan zakarragoa, klasikoagoa, eta fugatzi bai da agian, hor, 80. hamarkadan gertatzen den, rock alternatibo mugimenduara, nolabait ikusten da, horretarako joera edo... Ez dakit, joera badagoela. Bai, benda bien ni flipatzen pixkat, Bai, en principioak
Nahiago dezute sakonago azaltzea, zergatikan gauza bakoitza. Noski, bota. Bueno, vale, lehenik eta behin hasiko gara, lau zutabe ditu, lehen aipatu ditugu batzuk, eta, orain hasiko naiz, bana, pixkat azaltzen zergatik hori. Eta, lehenik eta behin sustantzia kaltegarrien abstinentzia. Hemen aipatu du, droga, alkohola, tabakoaren kontsumoa, filosofia honen bizimodutik dago, eta zergatik, beraiek nahi dutelako garbi egotea eta gorputzaren eta buruaren kontrola mantendu nahi dutelako momentu oro. Hau da ez dutela, nolabite, askotan, mozkortzen zarenean, zure buruarekiko kontrola galtzen duzu, eta hauek nahi dutena da, kontrol hori mantendu, nolabite, ez galtzeko burua. Ulertzen dut puntua. Noski baietz, baina bakitze etortzen ari zaizkit burura mormoiak. Mormoiek ezin dute, orain ez dute mormoia, izena aldatu dute. Lehin beste izen bat jarri dute, hau da erlijio bat, estatu batuetatik datorrena, eta oso bitxi iruditu zaite beti beraiek ez dutela kaferik hartzen. Beraien bibliak dio kafeina beroa ezin dutela hartu, horrek ere, zuk esaten zenuen bezala, korputzaren eta buruaren kontrola mantentzeko... Izen aldatu dute, baina marketingan ez dute erreparatu. Da oso luzea. The Church of the Jesus Christ of the Latter-day Saints. Hori da, bai, oso ondo. Horrelako zerbait, perfecto esan eta horrelako zerbait. Ni nintzen euskeratu nahian enbilen, baina azken egunetako santuen Jesu Kristoren Eliza. Hori da, Jesu Kristoren Eliza. Bai, Jesu Kriston izena. Ondo, Bai. Otxain, eta orduan, Bibliak dio ezin dutela kaferik hartu, punkia beko bezala. Kafea. Ze gauza bitxi den, ezin dutela kafeina beroa hartu, baina adibidez Coca-Cola, pila bat kontsumitzen dute. Beroa. Ez, hotza delako, eta kafeina dauka, baina hotza da, eta orduan, Bibliak hori baimentzen du. Kafeina hotzak ze ikusi. Ez dakit, baina hori dio beraien Biblia. Kafe izotzarekin ezin dut hartu. Kafeina izotzarekin asko kartzen dute. Kafea da. Badakizue, badakit ez datorrela oso akuentoinen kafeina ipatuta. Lengo astean ibil nintzen igaizkilo egiten bizpairu egunetan, da goiurira ipatu nion, ez del bateri ondolo egin, eta igual fuerte xamara faldugo ez dakit, eta kontua da, askotan gaualdean egarri izaten duela, eta ura pixkatola inozu egiten zaidala, eta Coca-Cola horrelakoak ezartzeagatik, batzutan eukitzen dute, piraguan eramaten ditudan gatz mineral horitakoak, akuarius edo isostar sortzen duten horitakoak, pastillatxo batzu dira, eta uretan disolbatu da, behintzat, hola zerbait, hola freskoa, deshidratazioaren aurkari ondo datorrena, eta gustora daten dutola pixkate, ebitatzeko, ez, Coca-Cola edo horrelako zerbait egaten hastea. Eta lehengo batean ikusi nuen potetxoa hor da, igual, hau bukatzen ari da, eta holako batean ikusi nuen plus kafein, 75 miligramo kafeina zituen, hartu gabean, 75 gramo kafeina, egunean jala opabos kafe hartu dituzunean berez, eta egin lo. Bueno, espailatuko aiz? Espabilatzen itxuan, antza, baina gehiagin. Bai. Eneko nik, zalantza bat. Karo, zuk esan duzu, sustantzia kaltegarrien abstinentzia. Bai. Baina, oinarrian edo jatorrian badago ezin zutelako alkoholik edan eta hasi zirela isa hori zutela. Orduan, hor zer dago, debekuaren ezin zutelako jarraitu zuten, edo bazeuen aurretik kontzientzia bat, edo akaso gero argituko diguzu. Hasieran ezin zuten, eta orduan erak ez zuten. Bueno, ezin degunez, hau pentsatzen dugu, eta izan zen pixkat, ezin degunez lortu, guazen arrazoitzea zergatikan ezin degun, beste dugu batera. Izan zen pixkat, bien batura bat. Vale, perfecto. Eta, bigarren puntua, gorputzarekiko eta adimenarekiko errespetua. Hau ere, badoa aurrekoarekin lotuta, baina honekin beste puntu bat garatu nahi dugu. Eta hau da, vegetarianismoa eta veganismoa. Lehen aipatu dugu, batzuk aukera egiten dutela dieta mota hauek dieta mota hauek jarraitzera, nola egite, bere osasuna garbiago mantentzeko eta bere ingurumena ere garbi mantentzeko. Hau da, ez dakite horrein ez zaita dibideik etortzen, baina imagina dezagun
haragi bat erosten duzunean, haragi hori zure etxera etortzeko prozesu horretan, ez kontsumitzeko, ezakit, ingurumenari edo... ezakit ulertzen diazuen. Ez nahi ulertzen ari. Zer gertatzen zaio haragi horri? Usteldu egiten dela? Ez, baina... haragia prozesatzeko... osasuna mantendu dela... Vale, osasuna beste edo zeren gainetik. Bai, hori da, eta ez da. Hemen, Inigo, ez dakit zer gertatzen ari den, baina... Markatu. Ez ginen ulertzen ari, eta... Konturatu, baina gero ikuste ditut horre parrez lertzen, eta esan dute... Enekok oso... Bai, esplikatu nahi zuen zerbait, baina ez zuen, ez dakit, itzik edo txenu bilatzen. Baina galdetu du, ulertu duzue, oso aurpegi, txintxo aurpegiarekin, eta begietara begira esan diot ez, eta jarri du horrela muturra okertu zaio, eta pentsatu du. Hauek tontoak dira. Ez, baina... Ez hori pentsatu, Pentsatu dezakezu, arrazoi faltarik etzenuko izango, baina... Bueno, vale, osasuna eta ingurumenaz kezkatzen direla. Oso healthy eta... Bai, hori da. Osa, jende honek oloa gozalduko luke. Bai. Eta igual crossfiten apuntatuko dira, Leister. Unuzko. Ez dakit hori ja... Eta protein bars eta olakoa jaten dituzte. Traktore gurpila bizkarren hartuta egingo dituzte sentadilak. Vegetal protein bars. Kirolarena ez zer bilatu, VPV. VPV. Ez dute behar? Bestela, hain osasuntxoak dira, beste alde guztietan? Markatu yoga egiten dute orduan. Bueno, ez du esaten ari zaizu, kirolari buruzko referentziari ikastu dela. Baina, yoga bada pixkat kirola eta espiritualidaren arteko mugan mugitzen den zerbait, ez da. Yoga kiroletik ulertzea oso redukzionista litzateke. Eta, esango nuke, straight edge-eko jende honek, pixkat, redukzionismo konsumista horietan erori beharrean, beste bizitza modu zabalago eta kompletoago bat, osoago nahi duela euki, beraz, nik uste, jogiak egon bar dutela hemen. Vale, jogea egiten dute. Egongo dira agian, Zakur potola zuretzako. Eskerrik asko, bit jornetzako. Ez duzu egin izentzun... A ber, egin du gaztelerazko esaera baten itzulpen bat, nik uste, oraintxe azparnen entzuten ari zaizkigunak esan dutela, ze zakur potolota, ze de montre. Bai, espainolez esaten dute, para ti la perra gorda, gainera izango da erdi machista, ze beti da la perra gorda. Aurrun egongo delako, noski. Lehenengo aldi izentzun du nire bizitzan. Gazteleraz izentzun? Patila perra gorda? Bai, baina pixka 80ko markadakoa da, eta nolago Juri jaio zen duela 2 mende eta bizi izan dudan gurekin azkeneko 200 urtetan, erreferentzia guztiek balio diote. Bai, horrek esan nahi du, norbait egoskor jartzen denean, Julenek esango luke, mando zarra baino eskorragoa iz. Izan liteke. Hori bai esaera ederra. Egoskor jartzen den norbait, erantzuna gaztelera izatera. Para ti la perra gorda, zuretzat, zakur potoloa, zakur lodia. Eta Goiurik egin du hori itzuli, nik zegite euskeraz berez funtzionatzen duen? Bueno, begiratu dute horrela, ikerketa azkar batean, omen dator 1870ko txampon bat omen da jatorria. Ze txampon baten alde batean lehoi bat zegoen, baina lehoiak antzadenez txakurritxura zeukan, eta orduan hortik dator. Jazta, hau izan da... Parentesi txiki bat, eneko mesedez jarraitu, oso ondo ari zinen eta gure punkiekin. Vale, hirugarren printzipioarekin jarraituko dut, autodisiplina eta alduntze pertsonala, hau da, erabakiak kontzientzeki hartzea, lehen aipatu duen bezala, baina, era disiplinatu eta kuadrikulatu batean. Dira nahiko kuadrikulatu. Bai. Oi, entzuleok hemen klip bat dago hemen. Kuadrikulatu obal xamarra gara. Eneko geratu da, kuadrikulatu da, azaldu nahian guri begira, eta egin du besoekin horrela. Lauki borobil bat egin du entzuleok. Borobila ez, egin dut, lauki bat. Baina, agian nire eskuen, pixka pentagono geratu zeizu. Hau surrealista izaten ari da. Kaldera bat kuadrikulatu izarari buruz. Zuek giltzak, mugikorrak, kartera horrelako gauzak patriketan eramaten dituzu edo poltsan edo nola eramaten dituzu? Patrikan. Beti gauza bera patrika berdinen eramaten duzu? Bai. Vale. Nire bai. Nik ere bai horka. Beti mugikorra ezkerreko patrikan eta etxeko giltzak eta kartera eskubikoa... Alaxe! Bai. Nik ere bai. Oso ondo, jazta.
Lasai agora. Bai. Punkiek ez? Punkiek kanpotik, zintzilik? Ba, sonajeroak ematen dute gero, kling, Hori ba? bai, egia da hori. Punkiek kanpotik. Bentsi sonajero entzun da, etorri zait burura, Durangoko azoka batean. Barkatu. Goi mailako irrati gintza, Barkai buzu entzuleok, txolinduta gode gaurkoan, baino. Julen, zuk ez duzu gogoan tontoen moduan ibili ginela, Gorbeiako mastinak harrapatuta... bai. Ez dakit nor, mastinak harrapatuta eta gero sonajeroa ez dela utzi duela olako txorakin bat esanuan eta hor pasen gine Durango erdia. Ez dugu aurrera jarrituko, ze uste dutzela elkarrizketatu bat tekutxo egin zigun, eta haren gandik aritu ginen. Bai, ez dugu aurrera jarrituko, akaso izenen bat aterako zeguta, esan berrez duguna. Beraz, kuadrikulatuak. Hor gonden, kuadrikulatuak. Bai, hori da. Baina, hemen jarraitzen nahi nuke, neko? Bai, nola baina. Bai, orain. Bai, laugarren puntuarekin. Ui, ama! Venga, laugarren puntua. Bai, laugarren puntua, eta, bueno, jazta. Harreman esanguratsuen ikuspegia. Harreman esanguratsukin esan nahi da, harreman sexualak edo, ja, harreman garatuagoak. Sexu afektiboak esango du. Hori da. Piskat, borobiltzeko piskat kontzeu. Bai, hori da. Kasu honetan, harremanak bakarrikan pertsona bakarrarekin eta harreman sakonak edo arduratsuagoak izateko joera dute. Hau da, ez dira, ez dakit, batzuek esaten duten bezala, pikaflor bezalakoak izaten. Dira pertsona bat, eta dakitxo. Bale, behek nahi dute... Monogamiko mugakoak dira. Muturreko monogamiko, MM. Hori da, hau kuadrikulatuak. Monogamoak, barkatu. Ez zergati beti monogamiko itzaterazten zaion. Monogamoak? Hore, ino, hasi zen liburu atzen zen? Bai, monogamoak. Bueno, kontua da, zentzua izan dezakela, beraientzat osasuna bardin bada, ez? Bilatzen duten gauza gorena, ez dute beraien burua arriskatu nahiko, sexu harremanen bidezko infekzioak eta horrelako gauzak harrapatzeari, eta orduan mugatu egiten dituzte beraien harremanak. Hori da. Zentzua dauka, Zentzua dauka. Gure punkiak zentzuduna dira. Eta horiek izango lirateke, punki hauen lau zutabeak. Ze bitxia? Kuriosoa, jende kuriosoa. Bai, nik gauza esan baizueten, nahiko tradizionala naiz. Ulertzen dut guztionen atzean dagoen printzipioa. Ez zara tradizionala? Ezkerreko boltxuka mugikorrat, eskubikoan galtzak eta ogaltzak nire. Kartera eta giltzak erabaten ditu. Zure ohituretan? Ez, batutan ez, naiz muturreko monogamiaren bat ere zalea. Poligamian edo ez monogamia etikoan sinisten dut. Baina gero beste gozatutarako, ez dakit kontzertu batean garagardo batek iruditzen zait kontzertu hori pixeto betu egiten duela, batez ere zutikako kontzertu batean, zu gaztetxe batera zoaz orain, ikustea. Lehendakariz muertos etorri zaitoren, geldik daude ez, itzulera bat. Eta ez dago garagardorik. Ze kontzertu? Ni garraro egiten zait, barkatu, esango duzu, alkolaren zera, ez badaki. Alkolaren gorazarrea egiten ari. Enaiz gorazarrerik egiten ari, baina uste dut hor, baduela lotura batzuk, igual, beti ere dena desmontatu beharrik ez dakit, kafeina gabeko kafea, zer nahi duzu esatea, horrela igual pixka tradizionala naiz, nik kafeinarekin nahi izaten dut. Bai, ulertzen dut, zuk punkiak garagardo latarekin, monster latarekin baino lehenago. Hortxe, Julen, eskerrak norbaitek ulertzen didan. Bai? Eneko Iturbe, hemen geratuko zara gurekin. Bai, hori da. Ta Imanol González Gurutxaga etorriko da gurera. Etorri nahi badu. Paradoxa Imanol González Gurutxagak eman bar dio zentzu irratxa joni. Ez, barkatu inigo, barkatu ez, hori zinezkoa da. Imanolek zentzua. Gauza bat eska dezaket. Bai. Jarri dezakezu kuña bat mesedez edo horrelako zerbait egin behar dugulako tarte surrealista hau eta horrengo tartea banandu. Bestela... Barkatu, gure entzule finenetako batek, Indiokerrek esan du, hau irrati saioa, toma ja. Eta galdetu digu, oso gaizki, ez, oso ona, jajaja. Beraz, akaso jendea gozatzen ari zen gure desbari honetan. Guk beti ekarriko dugulako, kazetaritza profesionala. Imanol González Gurutxaga, unon? Kaixo, unon. Kazetaritza profesionala aldakartu zuk ere. Noski, beti.
Ondo, Imanol. Bai. Kazetaritza kuadrikulatua ekarriko den gaur. Imanol oso kartesiarra da, hori egia da, bada pertsona tola nahiko beretokian gauzak gustatzen zaizkienak. Gero dispersio xamarra izan daiteke, baina era berean bai, baina orden puntu bat ere gustoko duen pertsona. Imanol González Gurrutxaga, zinema zuzendaria da, bere film laburra bukatzen ari dela dio 3 astetan, eta nik oraindik ez dut ikusterik izan, ezer. Imanol, noizko zure film laburra, noizko anai? Zenentzako. Guretzat. Nere txan egingo dugun pase pribatu hortarako. Aste hontan. Epa, irratian komentatzen hori itxusia da, nire tzitu iruditzen. Publikoaren zat. Komentatzak guk egingo dugula pase pribatu bat, eta zuek entzule... Barkai guzu entzuleok aipatu izan dizuegu, baino gitaban, baino gehiagotan, Imanol zine zuzendaria dela, Imanol film labur baten lanean ibili da azken hilabetetan, Nueva Yorkera joan zen, New Yorkera, handik itzuleitare kontatu genuen, rodaje batean ari zela, hortxe Kimetz... Abizena gontzit, Kimetzena? Kimetz Etxabe eta Aitor Martínez Aristi jaiegunekin, ez? Horrelako, jaiegun bezala ezagutzen dugu. Jaiegun. Josean Bengoetxea ere tartean, film labur hori ikusteko gogo asko daukagu, eta, Eta errati honetan denokea oso dramatikoak, orokorren. Bai, batez ere aste arteetan. Horrek izaten da, gure dramatismoaren mugarria. Julen, etzen zuregatik, baina... Badakizu ezer, zineaz hitz egiteko momentua dela. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to this. I guess we're in time. Ze Julen, zer daukeko hain? Esaten dit, aurikularra buruan, guapo aurikularra burun dauzkela eta inun dauzkepa? Beti kejea. Ez? Goierritar lehioa zabaldu da. Imanol kejea hitz egiten azten denean. Zea eta horrelakoetan. Bihar goierritar batzu da, toz gurera. Noa sotxako musikariak izango ditugu, gure elkarrezketa akustikoan, eta haiek gehienak behintzat ortizarrak dira, beraz, bihar izango du, goierritar dosia. Puri antartean murgildu behar dugu, Goiuri ja, aurpegi horiek jartzen, aizu, bideak ona eman gaitu. Goiuriri gaurko saioa auster eguna baino luzeo ari zaio egiten. Wow. Bai, Blue Mondaya baino luzeago ere bai? Ez nuen arazori eduki Blue Mondayarekin. Bueno. Gaurko saioa egiten ari zait pixka bat, Blue is Black. Ari zaio egiten. Bueno, proposamenekin hasiko gara ora zintzo eta formal. Venga, barkatu entzuleok, venga, Goiurik nahi zuen kuña bat, hau aldatu ingo dugu, segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 11:25 minutu izango dira segituan entzuleo, kazetaritza serioaren zale zareten ontzako tartea hau irratsaioaren joan etorri zentzu gabeko horiek baztertu eta gu seriotasun, trinkotasun eta profesionaltasunean murgilduko gara zuentzat, telebista saio eta pelikula honena gomendatzeko. Horretarako jaio zen puri-purian tartea hemen bigarren kafean, eta gaur asteartea, urtarriaren 20ean, gure gomendioak elkarbanatzeko pres gaude. Goiuri ezei zarandia, zuizango zara, lehena gaurkoan proposamena luzatzen. Horrela gustorago, Goiuri? Horrela zoragarri. Osondo, eman ba. Bale, nik gomendatu nahi dizuet pelikula bat, zinemaldian estreinatu zen Tabakaleran egindako estreinaldi berezi batekin, eta izena du Rondaias. Daniel Sánchez Arevalok zuzendutako drama, komedia filma da. Berak, Sánchez Arevalok esan zuen, Donostikoa izan zela bere bizitzako zinema emanaldirik berezienetako bat, ez? Ia data, belodromoan jende asko sartzen dela, eta belodromoan, zinemaldi giroan, giroa oso politia izaten dela. Badakigu gainera aktoreak ere oso pozik zeudela, Julen ezakit gogoan duzun, baina egun batean komentatzen aritu ginen, zinemalditik saioa egiten ari ginenean, guk antxe Donostiko naizeko estudio hartako parean, geneukan kartel bat,
eta zen Rondaias, zen pelikula honen kartela. Eta egun batean aktore batzuk etorri ziren eta familiarekin egon ziren kartelarekin argazkiak ateratzen. Entzun dizuet hori. Zuet zinenen? Ez, dut uste. Pentsatzen zu zinela, irratsaio hontako beste lankide batekin aritu ginen komentatzen nola etorri zen aktore gazteetako bat amonarekin, amarekin, antxe argazkiak ateratzen kartelarekin, zaizu hori ere aitu hartu behar diogu, polita izango da ziurrenik, zuk pelikula batean parte hartu duzu, eta gero pelikula horretako kartela ikustea, ez dakitzen metro eukiko dituzten zinemaldiko pankarta erraldoi horiek, baina antxe aurrean... Zortzi biderriru. Erraldoia. Hola, behiz jota hola errexamar batean, baina ustez baiet, buelta hortan. Bueno, kontua da pelikula horren berri zinemaldian izan genuela, baina orain dagoela zinema aretoetan, hemen Euskal Herrian, hemen inguruan, asteburu honetan badakit jende asko ikusi duela, egun hauetan ere badaude emanaldi gehiago, eta kontatuko dizuet, zer demontre den, Rondaias. Badaukagu Galiziako herri txiki bat, bertan arrantzaontzi bateko 9 tripulatzaileetatik 7 hil egin ziren, ontziak edukizuen istripu bat, ondoratu egin zen. Eta gertakariak herri txiki hau astindu egin zuen, ez? Aldatu zuen herrian dena. Eta hori uste dut duela 2 urte edo izan zela, eta hondamendi hartatik bizirik atera zen pertsonetako batek erabakitzen du herriaren ilusioa berreskuratzeko unea iritsi dela. Eta horretarako Rondaiako kideak deitu ditu berriro, eta gazte batzuk ere engainatu nahi ditu Rondaian parte hartzeko, eta inguruan badago lehiaketa bat, eta lehiaketa horretan parte hartzeko asmoz. Orduan, hasteko agian zer den Rondaia bat, ez? Rondaia bat da, agian guretzat txaranga bat izango litzakena, musikari talde bat, eta Galizian ohikoagoak direnak, eta badakit Mexikon eta Filipinetan ere badaudela asko, baina hortxe, guretzat txaranga izango litzakena esango dugu. Eta antxe, elkartu nahi ditu, musikariak, herriko kideak, ze lehiaketa bat dago, eta lehiaketan parte hartzeko, eta, zergatik dakardan ere erabaki dudan pelikula hauek hartzea, badelako pelikula horietako bat, ingelesez esaten da feel good movie. Irribarrearekin ikusteko pelikula bada. Drama komedia dela esan dut, noski abia puntua bada herria astindu duen gertakari bat, baina gero ikusten ari zarenean sentsazioa da, eta herri ontako bizilagunak eta beraien arteko harremanak, eta etxona hau, eta beste hau, eta taberna ontakoak, eta hortxe nik uste dut irri fartxo batekin ikusteko moduko pelikula dela, eta hori horregatik ekarri nahi nizuen, badakit, jendeak gusto ikusi zuela zinemaldian, eta gustora ari direla orain ikusten aktoren artean, Javier Gutiérrez, Tamar Novas, Carlos Blanco, Maria Vázquez, Judith Fernández, beste telesail eta pelikuletan ikusi dugun jendea, eta benetan bada horrela emoziotik ikusteko pelikula bat, eta horrela talde lanean egindako zerbait ikusteko aukera, hori bai. Aipatu dut Galiziako herri txiki batean, Galizian oso ohikoak diren musika formazio batean, zerren falta asmatu dut? Asmatu dezakezu? Hizkuntza. Eta egiazkatasun puntu bat. Zenik hori ikusi ditut trailerrean Espainiako bandera oso hondiak, baina... Hizkuntza... faltan somatu dut noski. Gehiago, gustora entzungo nuke, galizierazko... Horixe, egiazkotasuna emango dion hizkuntza autu bat. Esan iman uloi. Galdera bat, ezak izaztu dezune, baina posible da pelikula hau bizitza errealen oinarrituta gotea? Ez dut begiratu. Vale. Baino... Ez que sonatzit baiet, baina nau seguro. Hecho en pasado real, gure lagumatek esan zuen bezala. Hecho en pasado real. Haizue, nik hizkuntzaren gaia aitzaki hartuta nire proposamenarekin jarraituko dut. Baduelako... Gauza bakarra, aurrekoan aipatu genuen Goya sariak batu zela, otsaian banatzen dituzte, Espainiako Zinema Akademiaren Goya sariak, eta Rondaiasek badauka izendapen bat, eta dela Tamar Novase taldeko aktore honenaren... Kostatzaiela esatea bere izena, baina... Nasto egin ziren. Baina guk sari hori kandido erentzen nahi dugu.
Guguriz, ez dugu nahi Tamarrentzat. Naiz eta niri Tamar aktore bezala asko gustatzen zaidan, baina nahiago dugu Kandidorentzat. Gaina oso gazteaz izan, umezala, Mar Adentro pelikulakin. Ba. Amenabarren pelikula. Enuen gogoan, enuen kokatzen. Da etxeko ume txikia. Eta lehenago, La lengua de las mariposas, kuerdarena. Han ere bazegoen? Bai. Umetxo. Bai. La lengua de las mariposas... 89 da. Hori ba, esan barruen. Eta Tamar Navas jaio zen, 86an. Beraz, 13 urte zituela. Nire proposamena honako hau eta pixkan lotuta hizkuntzaren, hizkuntzak zineari matinen errealitate edo realismo puntu horrekin. Bide batez, ez dakit Juan Mabajuioaren azken adierazpen batzuk ikusi dituzuen, entrevista batean, zinearen politizazioaz eta diru laguntzen pleitesiaz, eta eztabaida polita dago hor, eta gainera uste dut mai hontan gaudenon artean ere eztabaidatzeko aukera emango ligula, baina beste batean hartzeko. Pasako dizut gero, haren bideoa eta horren inguruan hausnartuko dugu. Baina nire proposamena hause izango da. Constatá sé a bheith a Garda in áit nach míon chóir. Ní deirnééis sin inéis bhí mé anna go nó an saoire se. Banistú trachta don chud is mó, parcáil mí leach, agus an sin hí na scolarí arás. Pixkat hausaz iritsi nintzen nolabait telesaiontara, filminen zerbait bilatzen hasi, zer ikusi nahi, eta topatu eta itxura onartu, eta egia esan gero eta gustorago ikusten ari naiz. Lehenik eta behin, eta pixkat hemen erdigunean kokatzeko, badauka niretzat hizkuntzarekin lotutako errealismo puntu bat, ez? Eta besteren batean ez dakit pelikula edo eduki nordikoak ere karri ditu da aipatu dut, ez? Ematen dit, batetik aurpegikerak desberdinak direlako, aktoreak akaso ez ezagunagoak zaizkizulako, argazki zuzendaritza gauzatzeko modua ere igual ez delako Hollywooden edo estatu batuen eragin horren hain antzekoa, eta badaudelako beste estetika batzuk, paisajistika, eta bar. Eta kaso honetan ere, uste dut hizkuntzak pisu handia duela. Boglandsen iaia dena, gaelikoz gertatzen da, gaeliko irlandarrez, eta horrek uste dut ematen diola, nolabait inguruarekin eta historiarekin pixkate konektatzeko aukera bat. 6 atal denboraldi bakarrean, eta hemen talka ugari, herri txiki inpernu handi, kontzeptu uste dut badagoela nolabait hemen zeharka, badagoela epaiaren pixua eta gizarteak nolabait protagonistengan ezarriko duen epai horren pixua. Esango nuke ikusten dela botere harremana, fideltasun eza, violentzia, gauza asko nahazten dira hor. Kontua da, 15 urtez desagertuta egon ondoren, agertzen dela emakume bat. Hilik. Konalo Suile Bainhenen amada, Sabin, lurperatuta topatu dute. Eta Konalo Suile Bainhau, nolabaite, herriko edo eskualdeko polizia, da, beraz, debekatuta dauka krimena ikertzea. Bere semea izaki, hor alboan, gatazkaren erdi-erdian, familia gatazka baten erdian, baina ezin ikerketan egonik. Informazioa ala nola topatuta eta lortuta. Eta kazetari batekin, indarrak batu beharko ditu, naiz eta etzaion ondo egirortzen, nolabaite ikerketa hori gauzatu izateko. Podcaster bat agertu da, bere ikuspegitik balako neska atxoline hiritar bat, ara agertu dena, bere podcastaren oinarria, benezazko krimenen inguruan aritzea delako. Eta hor sortu da, ustekabeko tanden bat, nahiko kuriosoa, nahiko xelebrea, ikerketa gauzatu izateko. Esan dakoa, nolabaite, alako suspensearen giroko eta ikerketa polizialaren giroko telesail bat, 6 atal, 45 minutu ingurukoak, filminen dago ikusgai, aurten estrenatu da, 2025ean, nolabait, aurten diodanean azken hilabete hauetan. Eta, benetan gomendagarria, kolpe labur xamar batean ikusi daitekelako, eta hasi eta buka, 6 ataletan ikerketa horretan, murgiltzen zaituelako segituan, eta ikerketa horrek balako kolore edo giro ilun xamar horretan, pixkanaka argizartzela datzuk ere jaurtitzen dituelako, eta uste dut benetan ondo eginako telesaia dela, txukun eginako telesaia dela, eta benetan gozatzeko modukoa. Boglands, telesail irlandarrau, filminen dago ikusgai, eta hausen ere gaurko gomendioa. Oraindik 15 minutu eguerdiko 12etarako, eta beste 3 proposamen ere egin behar dizkizuegu, Imanol Zuria, zin izango da? Ni gaur kontan ekarri dizuet pelikula txiki bat, Rebuilding izena dona, berrera ikitzen. Eta da, pelikula txikia esaten dut, historioa nahiko
ondo garatuta dago, baina nahiko simplea da. Eta zuzendaria da Max Walker Silverman, eta aktore protagonista da Josh O'Connor. Pelikula honetan kontatzen da erreketa baten incendio, euskeraz? Sutea. Sute baten ondorioz etxe ezberdinak erretzen die, eta bertan bizizien... Enekok barre egiten dio Imanoli. Eta baita Julenek ere. Baina hemen kontua ez da Imanolek zute hitza ez duela bere buruan. Kontua da, askotan erreferentziak ere telesail baten informazio bilatzen hasten zara hoiteko, eta igual gazteleraz topatuko duzu, eta orduan ari zara zure buruan gauzak itzultzen momentuan, eta bapatean incendio hitza hor daukazu, eta kosta egiten da itzulpen hori momentuan egitea. Besterik gabe. Kabroi pareja hori. Ez, baina ni Julenen erreakziotik. Claro, bai. Txarramendi Betini. Bai. Txirrindulari hona zen Betini. Betini, klasiko mano fina, italiano. Il Grillo. Kilkerra. Paolo Bettini. Bueno, ziklismoarek giroan egindako hau atzean utzita, gauza bat, hemen gure txatean gorkak dio. Ima eta Enekok anaiak dirudite. Bai. Hori, bulego hontan aipatu da behin baino gehiago. Bai. Ondo ari zara, gorka, ondo ari zara, eta egia esan, nahiko ondo ikusten da, hola, nahi izarragoa eta nahi gazteagoa, bai fosoa daukate. Nik uste dut, hemen daukagu, argazkitxo bat, gero gure sareetan elkarmanatzeko entzulekin, Imanol eta Eneko. Egia da igual, gubio dokulantz gehiago nitan ere nahiak baino? Bai, zalantzari gabe. Nitan ere anaiak beti... Zaize, Markel oso guapoa da, eta zuek jatorrak ziate beste gabe. Izango da, bai. Bueno, esan dako, rebuilding. Zute baten ondoren, etxe batzuk erretzen die, eta bertan bizizan jendea, gelditzen da pixkat, kalean. Eta gobernuak jartzen dizkie... Bai, trailerra azten Imanol barkatu. Uste nun bat, ja, zuzentzen nahi zeitela. Ez trailerra azten da horrela esalditxo batekin, behira, entzungo dugu nahi baduzu pixkate zehatzeko. What am I doing here? Julenen dantza hartu diote. Zesan du, what I am doing here? Ez dut entzunei. What are you doing here? What are you doing here? Wow, igual azpititulak beharko nituzkenik, Bueno, ba... Segundu bat? What am I doing here? What am I doing here? Bai, ondo. Eta bea, aktorea inglesa da. Eta jende askok esaten du pertsonaia amerikarran papela egiten oso azkeneko urtetan pertsonaia amerikar asko inditula eta jendeak oso ondo ikusten duela. Baina, bueno, ondaz aparte, gobernuak jartzen dizkie pertsona hauei karabana batzuk herrian kanpokalden, eta da pixkat pertsona hauen arteko komunitate sentsazio hori eta bizipen partekatze historio hau. Pixkanaka jutea ikusten, nola protagonista hau pasatzen dan bere lehengo etxean terreno hartatik, nola orainak eta iraganak talka egiten duen momentu hortan, eta beak alaba dauka, bere emazte hoia guain beste bikote batekin da, orduan, historio guzti hori garatzen juten da ninen, juten geha ikusten baita nola protagonista hau bere alabakin denbora pasatzen hasten dan, eta lehen pasatze ez zuten denbora hori guain pasatzen duten. Eta egizan iruditzen pelikula oso polit bat, egia da momentu batzutan oso hotza gelditzen dela, ez du asko garatzen emozionalki, baino niri oso polita intzaiten, eta bukaera baita oso polita intzaiten, eta hau ikusi halko dezute Apple TV. Vale, orain behar dut Goiurinen laguntza, pelikula bat, Tres anuncios a las afueras. Bai. Aktore principala. Frances McDormanden beste pelikula bat, bai, autokarabana camper batzuekin gertatzen dena. Homeland, ez? Homelanden antzeko hitz bada, bai, baina... Nomadland. Ez daukan Nomadland bai pixkat rebuilding honek, Imanol? Bai, momentu askotan bai. Ados? Bai, da askotan... Antzekotasun asko hauzke alde batetik komunitate sentsazio horregatik, denak dielako pixkat etxerik gabe bizi dien pertsonak, batzuk, igual, nola esan dizu? Nomadland hortan nik usteet, jaina oso ondo gogoratzen pelikula hartaz, baino pertsonaia horiek erabakitzen, da gaina uste dala dokumentala eta fikzioan arteko nasketa bat, baino diala pertsonaia batzuk beraiek erabaki dutela bizitza hori eukitzea, eta pixkat betidanik
jakin dan hortatik kanpo bizitze... Bai, momentu batean bizitzekin hautsi eta beste bizimodu bat egitea edo. Eta rebuilding hontan nik uste dut, nik uste dut ez, azkenen bizitza jarri die leku hortan nahi ez zuten puntu baten, eta hori baita nik uste dut oso interesgarria dela, beste... Nomadland bizitza horren beste ikuspuntu bat baita erakusten. Bueno, Nomadlanden protagonista ere hasten da... Bai, lanetik bota dute. Lanetik bota dute, eta bere herria astindu du krisi ekonomikoak, eta orduan ez zaio beste aukerarik geratzen nola bait. Ba, ez dakit, egizanen ez oso ondo gogoratzen. Nik apuntatu dut, nire zerrendan Imanol asko gustatzen zait asko gustatuko zaidanaren sentsazio hartzen diote proposamen honi, bai. Bai, eta esate izut, aktoreak daude oso ondo, umea protagonistaren alaba egiten duen aktorea baita zoragarri dago. Eta askotan pentsatzen dut hori, hain gazteak dian aktoreak, ez dakit ze puntuaino etorri dien casting luze batetik nun eskola ezberdinetatik pasa dien eta casting prozesu oso luze bat eduki duten, edo zuzenen hartu duten aktorea dan neska bat, eta lortu duten aktore lan maila hori edukitzea. Baina bai, egia esan, eta baita esan barra dauket, bere emazte hoian, protagonistan emazte hoian papera egin duen aktorea baita, alabakin antza asko hartu dietela. Nik orokorren ez duek badakizue naizela oso ona antzak hartzen jendeari, baina irutu zai behintzet hemen, ez dakit, casting lan oso ona daola, edo igual, akaso, aktorean alaba izan aldala, bere alaban papera egiten duen aktore hori. Ez dakit, hau da nire suposizio bat, ez dut begiratu, baino... Bai, antza asko hartu diot, eta hor baita casting erabaki oso on bat irutu zaitu. Begiratuko dugu, aber nola zen izena? Rebuilding. Bai, hemen badago Financial Timesek egindako kronika batean, gaiarekin loturirik ez dugu juri, ez dugu bilaketa jarraitu, baina A Country Ballad in Movie Form, eta irutzait oso... trailerrak transmititzen duen sentsaziotik gertu, ez? Country balada bat, country kantu lasai bat, pelikula formatuan edo. Eta niri hori transmititu dit behintzat trailerrak, eta musika ere country giro lasai horretan edo oso erakargarria egin zait, pixkate... Begiratzen detenagatik, abizena bintzete zute partekatzen, ez dakit gurasoak bananduzian eta amak hartu zuen bere solterako abizena, ozer. Baina, emateunez, aktore hau 2023-tik dabil lanen, eta 2023-etik. Baina, bai, denbora desente da makilaia aktoretza lanetan, eta nabari da, hori baita pantalla. Hemen Gorkak esan digu, Imanolen filma ostiralen egongo da UE Zinema jaialdian. Ez, Gorka, Imanolen filma ez, bideoklipa egongo da, ezta? Oida. Esan ez zinekin egindako gure zauria, Sara Zozaia eta Janire bertan protagonista, gure zauria kantuaren bideoklipa da UE Zineman egongo dena. Eta Gorkak esan du, ara joango dela entrevistak egitera, kultur zastentzat, beraz, Imanol, seguraski, Gorka, ostiralean topatuko duzu, UE Zinemako ekitaldi horretan. Baina, tira, proposamenekin jarraitu behar dugu, eta 6 minutu besterik ez dauzkagu, eneko zure txanda, bixi. Vale, nik La Furia pelikula ekarri dut, Gema Blas... Akatu segundu ati, Imanol, zure proposamena Rebuilding nun ikus daiteke? Apple TV. Apple TV dago Rebuilding, osondo, hori ez dugu aipatu, Goiuri Rondaia ez dago? Zinemaretoetan. Eta nik proposatu dudan telesaia, filminen ikusgai, orain bai, La Furia. Vale, La Furia pasaren urtean 2025an argitaratu zen pelikula da, Gema Blaskok zuzendua, bere lehenengoa, eta filma gazteleraz egina dago, baina eszena batzuk katalanez eginda daude. Orduan, bi hizkuntzak entzuten dira, pelikula guztian zehar. Pelikulan ze gertatzen da, Alex, aktore gazte bat, bortxatu egiten dute urtezar eguneko festan, eta bera, festa egiten den tokian, etxe horretan, ateratzen da, eta ez du aurkitzen norri izan den bortxatzaia. Beraz, egoera honen aurrean, eta morruarekin eta sentimendu horiekin laguntza bila joaten da bere anai Adrianen gana, non bere lagun baten, etxe hori Adrianen anaiaren lagun batena zen,
eta beraz beraren gana jotzen du, galdetuz ea bere lagunen artean baten batek zerbait esan duen edo ea zerbait dakien galdetuz. Eta anaiak zalantzan jartzen du Alex protagonistare gertatu zaiona eta esaten du baino nola izan daiteke, nik ez dazkat honelako lagunak. Eta beraz, hemen sortzen da nolabiteko distantzia anaia arreben artean, ze anaia batek nolabite ez dio guztiz sinisten bere arrebari. Osa, sinisten dio baino ez eguneko egunean, eta orduan hor badago elkarren artean zalantza eta diskusioa, eta Alexek berriz arrebak ez daki nola egin aurrera eta bere sentimenduak gordetzen ari da. Eta beraz, filman zehar, bere sentimendu horiek batez ere amorrua eta mendekua bideratzeko antzerki batean sartzen da, eta kasualidadez antzerki hori da greziar mitologian oinarritzen den Medearen historian, eta bere protagonista Medearen pertsonaiarekin saiatzen da bere sentimenduak nolabite bideratzen bere mendeku eta amorru hori. Eta HBO Maxen eta Filminen dago ikusgai. Ados, HBO-n ikusgai. La Furia, hau ez da nolabait lehengo juri aipatu duzuzuk, Smile... Feel Good Movie. Feel Good Movie. Hau ez da bat ere feel good proposamen bat, ez da nahiko korapilatuko zaituen... nahiko korapilatzen dut, eta gainera baita gustatzen zait, filmean zehar baita, ez dela nolabait bortxaketan bakarrikan zentratzen baizik da, baita saiatzen dira bizitzan egunerokoan gerta daitezke mikromatxismo horien barruan horietan sakontzen. Adibidez, Alexek bere amari askotan esaten dio, zergatikan eseritzen zarazu mailean albo batean eta ez aita bezala maiburu bezala. Eta horrelako galderak egiten hasten dira mikromatxismo izan daitezkeenak eta agian guk egunerokoan ikuste ez ditugunak, baina olako galdera txikiak eginez saiatzen da nola bite historia hau emakumeen aldetik kontatzen. Entzuleok HBO-n ikusgai La Furia, enekoren proposamena, Julenen agorde egin beharko dugu, ze euerrek amabiak bueltan ditugu, eta iaia proposamen interruptus batean geratuko da. Orain da momentua gure esateko entzuleok, eta orain da momentua kantuarekin, Jorgi Egizaren kantuarekin esango dizuegu agur. Imanol González Gurutxaga, eta eneko Iturbe bilatu behar dugu beraientzat abizen amankomun bat. Pentsatuko dugu. Imanol, eneko bihar arte. Agur. Julen, datorren aster arte. Ondo ibili. Enek goiuri zure bihar arte. Eta entzuleok, plazer baduzu, gu bihar goizeko 10 eta postean. Hementsi izango gara bueltan asteazkena, eneko goiuri eta jurok egongo gara, eta noir sotxa edo noir sotxa, taldearekin murgilduko gara, ez dakit grunge, new wave, rock, eta bestelako giroetan, eta plazerra izango da, nahi baduzu zuekin kafea hartzea. Orain informazioaren txanda hementxe, naiz irratian, ondo izan, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.